Hey melody, every night you play me something sweet, and when I'm down you always change the key. I need you now, my heart has lost the beat, and I'm counting on your love, hey melody. We both could use a reason just to smile, so let me be your harmony tonight. Ongi etorri ikusentzuleo Karmailatik kirol saio berezi honetara. Aretxaboletan gaude, Durana kalean bertan amaitu berri da emakumeen birako 3. etapa. Txirrindulariak oraindik helmugara iristen ikusten ari zareten moduan azkarrena Ami Pieters izan da gorabera handiko lasterketa honetan. Goraberak neurri handian klimatologiagatik euripean hasi dute lasterketa etapastearekin batera euria hasi da eta ondoren euripean egin behar izan dute aurre 120 kilometroko probari. Gorabera askokoa, ibilbidea bezalakoxea, iesaldiak izan dira, iesaldi aleginak eta gainera esprintean erabaki da lasterketa diogun moduan Ami Pieters izan da honena, hauxe gaur arratzaldeak Aretxaboletan emandakoa. Arratzaldeko ordu biterdiak jota ordu baten faltan, etapa hasteko ordu baten faltan, ordurako txirrindulariak eguneko irteera puntuan sinadura botatzen, horra Park Hotel Bankenburg taldeko ziklistak, Zerbeto Estradaldi zaiklekoak, diogun moduan poliki-poliki talde guztietako ordezkariak, sinaduren puntu horretatik pasatzen joan dira, eta gezurra badirudi ere ziklistek euripean egin behar izan diete aurre 114 kilometrotako lasterketari. Goizean eguraldi aparta, arratzaldean etapa amaitutakoan ere eguraldi ederra geratu da Aretxaboletan, bailara osoan, baina tarteko ordu horietan euripean egin behar izan dute etapa eta etzen zorua busti egiteko lasterketa, batez ere Aramaio inguruan hainbat jaitsiera arriskutsu zeudelako, baina zorionez inork ez du minik hartu. Hainbat protagonistak ekarri ditugu kamera aurrera. Lasterketa hasi aurretik, ziklista euskaldunak eurak. Eurixa hasi da eta ibilbidea goraberatsua. Bai, ibilbidea goraberatsua eta jaitsierak nahiko zailak dira euriarekin, arriskutsua egongo da, beraz arriskuarekin, baina ikusiko dugu nola aguantatzen denugun. Maiotori defendatzea beste helburuetako bat. Beti da polita aguantatzea, baina ez da gure helburu nagusia. Helburu nagusia lehiaketa generalean aurren egotea, atxoko egunarekin bagenekien albo batera utzi behar geneukala, baina behar dugu jantzizka ez dagoela top 10 urrun, aurre egin zuten guzti horiek atxean geratzea eta taldeka murriztea. Arratzaldea proposa esan moduko txirrindulari bat dako gaur 3. etapan. Bai, euritan hasia baina 3, 5 arte euria matute, beraz kontondorekin egon beharko geha jetxieretan, baina egia zan etapa polita daukagu horretikan eta zehatu beharko geha. Euskeraz, kontrarioek ez ulertzeko, baina intenzioak argi eta garbi erakutsi dituzu. Bai, egia zan hasieratik errokupeko soluzioa zala eta sailkapen orokorretik kanpo geldituko nintzala, beraz, pentsatu behar dugu indikan bi aukera dauzkagula, bai gaurko etapa biharko etapa urkiolarekin ere, eta beste bi aukera hauek aprobetxatu beharko ditu. Sorterik onena. Horra Movistar taldeko Ider Merino eta Ale Txipolini taldeko Ane Santesteban. Merino kestu nahi moduko eguna izan gaur, Santesteban berriz onenen arteko esprinean sartu da, eta 4. postuan helmugaratu da. Horra berriz orain artean emakumeen birako lasterkaririk onena Anemiek Banbleuten. Mitchelton Scott taldeko ziklistak baina irteera puntuan azpimarratu du Estela talde horrek daukan lider bakarra, aukera gehiago ere bazituztela eta gutxigatik ez da irauli lasterketa gaurko etapan. Izan ere, iesaldi saiakera nabarmenak egon dira eta haren taldekide bat aurrean ibili da. Pauliena Rock-Jagers ere alegindu da, baina atzetik 9 laguneko taldea zetorkion eta harrapatu egin dute, 10 lagun ibili dira aurrean, Arlabanen erasoa jota atzean beste talde bat geratu da, aurreko talde hortan diogun moduan Ane Santesteban sartu da, baina esprinean 4. postuarekin konformatu behar izan da Santesteban. Unai Elkoro, Aretxaboletako alkatea, zinta mosten, diogun moduan 3:30 beharrean 5 minutu geroago hasi da lasterketa, etapa hasierako irudiak hauek, baina metro gutxi batzuetara nahazte bat egon delako irteera ordutegiarekin, ertzaintzak lasterketa geratzea eskatu du,
eta bide gurutze guztiak ondo zainduta zituztela konfirmatu dutenean ekin diote lasterketari. Esandako moduan, 7 minutuz geldi egon dira txirrindulariak Duranako irteera puntu horretan, egia esan eguraldiak ez zuen laguntzen hor geldi egoteko, baina osten hasia horretik, diogun moduan, horra arratsaldeko 3:30 jota, emakumeen birako 3. etapako lehenengo metroak 114 kilometro aurretik, tartean Aramaioko auzoetan barrena egindako kilometroak, hor mina handia egin duten malda horiek, besteak beste Etxaguengo eta Untzillako maldek, tropela apurtu eginda, aurrean dena dela Untzilara talde polita iritsi da, hemen lehenengo itzulia ziklista Karetxabaletatik pasatzen, tarteko helmuga zegoen hor, ziztu bizian pasadira ziklistak, ondoren hortik Oñatirako bidea hartu dute, eta 50 kilometro inguruan abiatu dira Aramaio aldera. Lehenengo, Etxaguengo maldak igo dituzte, eta ondoren handik jaitsita askoagatik ikusten ari zareten moduan Untzilla aldera, hor oraindik talde handi bat aurrealdeko postuetan, lasterketa erabat apurtzeke, baina ordurako ziklista batzuk amore ematen hasita zeuden, horra bigarren taldea, beste txirrindulari solte batzuk iritsi dira eta ondoren atzetik, tropeletik geratzen zera horra irudiak, diogun moduan aurreko talde hori Arlabanera batera iritsi da eta horra hasi da ondoren benetako egurra. Iesaldi saiakerak izan dira, baina azkenean 7-8 laguneko taldea iritsi da Duranako helmugara, horra herritarrak azken metro horien zain, eta hor 6-7 lagunen arteko esprinean Ami Pieters nagusitu da, horra Duranan azkarrena, bigarrena Emilia Folin, 3. Clara Koppenburg, 4. Ane Santesteban, 5. Maria Novodolskaya, Alicia González 6. Demi de Jong 7. Horiek guztiak batera iritsi dira 4 segundura Paulien Roigjaers eta Georgia Williams, eta minutu batera 10. postuan Anouska Koster, Lisa Brennauer, Katarzyna Pawlowska, Anna van der Breggen, eta 14. postuan lasterketan lider jarraitzen duen Anemiek Van Bleuten, diogu moduan gaur 2 minutu galdu ditu, baina Van Bleutenek jarraitzen du lehenengo postu horretan sailkapen orokorrean. Zelako izen da, Aretxabaletako 3. etapa hau? Bueno, gogorra ez da. Gogorra bai bilbideari dagokionez eta baite eguraldizek ez tozkule askorik lagundu. Baina, bueno, erorketa bat uste dut ez dela egon, orduen nahiko ondo, egiz da hasieran beldurre genkela hor auzuetatik sartu da bien errepide horretatik, errepideek esilako oso onak, baina bueno. Eta, bueno, hor neskak pelotoien sartu die guriek eta pena eskapadan ez dela inor sartu, baina bueno, desente ondo ibili die. Segundako bada, ez da dudabarik lasterketa berezisa, etxeko taldia izen da. Bai, klaro, gu zelan bertokuek garien emakumeen bira guretzako garrantzitsu da, ezta? Etxeko errepidietatik eta jente ezagune bide inguruetan eta beti guztu sartzen dugu lasterketa hau. Eider, arratsalea zaila, gorkua. Bai, hasi da ondo lasterketa, 21 txirrindulari taldetxo bat geratu gea, baina gero arrankautut eta sartu dugu hor Alicia eta ondo joan dana, baina Arlaban gora kriston parada gonda eta hotxe ikaragarria zegoen, oso moteli igo dugu, eta dero atxetik jende guztia sartu da, eta azkenean geneukan Alicia aurrean, eta azkenean ez da oso ondo atera, baina zigarren postua txalotxekoa da. Eta gero atxean, azkeneko jeitxieran pizkat atxeago geratu naz, eta hor geratu naz pizkat moztuta, baina generala galduta zegoen, beraz, bihar azken egon guna, gaur hanketaz ondo nabaritu naz, beraz, espero dut bihar daukadan guztia kanpo guztia. Roigjaers! Holdiz! Saria emateko, agurtzane elkoro. Udako ordezkaria. Bigaramente! Saria emateko, Ane Arenaza, Laboral Kunter, Herstage eta Aretxabaleta. Armin Van Voiten.
Berria da gainera, Balkarre taldeko Asia Palade! Mendiko lideraren mailotasunean jarri goriona. Azo plaza ere zan puntuak ere hartu dituen txirrindulari arroziera Katarzyna Pawlowska, txabore! Berrietako ama taldeko txirrindulariak. Sant Esteban da, Euskal Herrikoena, emakumeen dira! Bertan beizula, ane! Gaia, hortzen meniko zelkapen nagusia Asia Paladin, baita Katarzyna Pawlowska, noski, Aneli Van Vleuten eta Polien. Hane, zela joan da gaurkoa? Bueno, ia esan etapa oso gogorra, batez ere uriangatik ez, horrek tentsio asko eragin du, jetxieretan batez ere, baina bueno, pozik gaurko etaparekin. Bixar azkena, laugarrena eta hori etxian jurretan, tartean Urkiola. Bai, esan biharko etapa oso ondo ezagutzen dut, Bizkaia Durango taldean ibilita naiz eta hor Urkiolan gora askotan egon naiz eta bueno, gogo askorekin beharko. Egongo da ez usterako tarterik? Ez dut uste, azkenen sailkapen orokorrean uste bigarrena 3 segundutara dagoela, beraz segurazki tentsio asko egongo dela etapa, baina bueno, Van Vleuten ez dut uste arazorik euko duenik. Azteko bizurra emoten da, saribanaketako eguraldia ikusitza, etapan ez dugolakorik euki. Bai, egisa da, etapan oso eguraldi txarra euki dugula, bereziki Aramaixotik pasau garen nien, baina hori da txirrindularitza eta hau da Euskal Herria, ez? Eta azkenien hori gertazitekien eta gertatu da. Alatabe, hasieria oso ondo fanda dana, eta hoen saribanaketak ital izan be jenten mordoa egon da, eta gu balorazio oso ona inbio, oso posigaz, ez da distriburi egon, errepideak saiak ziren, baten bat arriskutsua, eta orokorrean balorazio oso ona. Nabarmentzekoa hori, Aretxabaletatik pasatu dane bakoitzian tropela zenbat jente bertan, eta ikusgarri benetan saribanaketa ekitaldi hau. Ez dakit, nik esango neuke gizonezkoen uzi barruko lasterketa askotan ez dela egoten alako helmugarik. Bai, ni azkena zarautzen agonitzen Euskal Herriko itzuli zan, eta bai, jente asko zauen, aste santua zan. Gaur, astelen bat, aste barruen, zaila da jentia eragartzia, alatabe. Goizetik, jentia ja, movimentua gonda, voluntario mordo bat lanien, eta hori ez, hasidanien karraria bai Kurtzarri eskolakoak, bai Arizmendi ikastolakoak gerturatu die, babestu da txerrindularitxak ez berotasun hori erakutsi dago eta oso ondo onda, eta ez horrei bakarrik. Hirugarreneko egoitzatik betorri da jentia, oroar, jente asko onda, hasieratik, eta gero bidien be bai, gu lasterketa aurretik fan gare, bide gurtze danak ondo duzen begiratzera, eta Aramaixon, tontorretan, zua izango ziren, jentia zauen, beraz oso pozik eta detailetxo bat. Arrazkilari batek, kanpoko arrazkilari batek, komenta doz, sekulako jendetza dauela eta herri honek beti babesten dagoela txirrindularitza, ez? Eta estotzea herritxu horren beste jende ikustia. Eta horre posten dau. Sorionak udari egindako lanagatik. Eskerrik asko, Xabi. Iritsi da emakumeen birako helmuga batzeko ordua, horretan ari dira udako lagunak, guk berriz saioarekin aurrera egin behar dugu, eskara oso urrun joango Aretxabaletako plazatik Ibarra futbol zelaira. Atzo Aretxabaletak Domekaratzaldean Ordiziaren kontra partidua jokatu zuelako ligako azken aurreko jardunaldia. Aretxabaletaren dako ez zauen askorik jokoan, partidu berezia zen hainbat futbol jokalariren dako, agur partidua zelako, baina Ordiziak asko zeukan jokoan, besteak beste 3. mailara igotzeko txartela, eta ez zuten Domekan behintzat alakorik lortu. Bat eta utz garaipena Aretxabaletaren dako, hauxe partiduaren laburpena.